Kaixo, egunon denoi! Gaur, abenduaren 3 da, Euskararen nazioarteko eguna. Bikain, eta zer egingo dugu orduan? Festa, ez da? Nik ez dakit Euskararen egoera zuzia botatzeko moduka denik, ez da? Arrazoi duzu, Maite. Gaur denak gogoratuko gara Euskararekin, baina zer gertatzen da askotan jolas garaian edo jangela jateko zain gaudenean? Erderaz aritzen garela, guaiarenak egiteko edo auskaloz. Mesedez zaizue, Euskaldunak garela, Euskara gara, ea Euskara kutsatzen diogun elkarri. Ados, festa pixka bat egingo dugu. Oztopo guztien gainetik Euskara bizirik mantentzen dugula ospatzeko. Baina takuzko hausnarketa ere bai, zer denak dakigu euskaraz, neurri handiagoan edo txikiagoan. Ikastolan gaude euskaraz bizi nahi dugulako, eta gainera badakigu gure hizkuntza hilzorian dagoela. Ados, baderen artean piztuko dugu. Laiku mingainak eta guzti euskaraz, agur!